Naiz Usurbilea, jolastea. Entrenatzaile bezala ere bai, beti zaila izan da, pero hau gexago izatea. Eta, bueno, esan bezala ni entrenatzaile, jokalari, direktiboa izan naiz kluban, eta orain federazioan nago, beraz, eta baita guraso, jokalari guraso. Orduan, beraz, nik uste total guztiak jo ditu dela, eta esperientzia txiki bat badakatela. Federazio aldetik, Usurbile beti eskua zabaldu, eskua eta bihotza, eta aldun laguntza guztia eman, beste klubi bezala, zer, klub famili bat bezala eta hainbat klub daude Gipuzkoan, eta denei kaso egin bertzaie. Eta oso gustora kaso egin dugu, hemen deitu diguzuenean honea etortzeko. Federazio aldetik netzako importantea, bultza hori ematea eta beti aurrera jotzea. Oso politia da hemen ikustea, beste jende, ez dakit aurten zenbat talde izango dituzuen. 7 eta eskola, horrezpan azta? Horren urtean 10, edo gehiago. Hoi da gure helburua klub guztietan. Argi utzi ezagun, klubak ez diala inoiz etxaiak eta ereri bat, ez bata bestearekiko eta ez federazioarekiko, da familia bat izan behar dugu, eta nik direktuan itzanean, klubean, beti izaten nuen, aldameneko herrian beste kluba sortzen bada, txalo beti. Hori ez da gure etxaia. Gauza klub gehiago izan behar ditugu, eskubaloian indar gehiago izateko. Eta beste kirolak ere ez dira etxaiak izango, baina esan dezagun, nahi dugu jendea eskubalera erakarri, noski. Horregatik esaten dut. Beste kluba sortzen bada hemen, beste klubat hemen, klubak handitu egiten badia, esan duten bezala, urtean 10 talde, 12, hori da helburua. Eta den artean, ondo eramatea, eta den artean, lehia bai, lehia kristona. Eta hemen Usurbilen badakizu hori izan da. Gogorra zehateta. Ni probatu izan dut. Baina horrela izan behar du. Baina gero, denak aurrera joko behar dugu batera. Eta hori da gure mezua. Hori izango da beti, federazio aldetik gure mezua. Eta behar duzutena, esan. Etorkizunei behira, nola ikuste duzu, pixkat perspektiba ikusita Usurbil izan dana kontutan hartuta, etorkizunei behira nola ikuste duzu eskubaloian garapena Usurbilen? Bueno, biztan da, direktiba berria esan duten bezala, zeate, eta hori beti ilusio sartzen da. Eta hori ilusio hori mantendu, bale? Ez gondu, hori da beharrezkoa. Eta nik uste ilusioakin lan egiten badezue, eta Usurbil bezalako herri batean, horrez da hola. Beti gora jongo zeate. Beti gora jongo zeate, ze Usurbilek ez du, nahi esatea gaztera, ez nola puntada sinilo. Oso no, eskerrik asko Imanol.